Xabierren eriotza ekidin zitekeen. Eriotza berri hau ekidin zezaketen. Baina ez duten nahi izan. Etaren borroka armatuaren eteteak sei urte beteak ditu eta urte bete beteko da erakundea armagabetu zela. Euskal preso eta ieslari politikoen senide eta lagunek eta errepresaleatu politikoek ordea ezin ez dugu salbuespen espetxe politikak eragindako min eta sufrimenduaren inguruan iraganean itzegin. egin. Xavier Reiren eriotzaren erantzunkizun osoa, Espainiar Estatuak mantentzen duen salbuespeneko espetxe politika suntsitzaie honek dauka. Edo crudela krudela era kolektibo batean tratatuz, Euskal preso politikoak lehen gradu gogor batean mantentzeko erregimen itxi batean etengabe dagoen erabaki politikoa, lehen graduaren aplikazio sistematikoak espetxe legedian aurrera pausorik lortzeko ate guztiak izten ditu. Baina are gehiago, espetxe jarduera oro egiteko oztopo eta debekuak sorrarazten ditu espetxe bizitzari aurre egiteko. Presoa giltza peratzen dute. Erronka honi aurre egiteko, kompromisoa, ausardia Eta adorea eskatzen dugu. Euskal Gizarteak ezin baitu beste bizitza bat utzi konponbidearen bidean. Jakitun gara ala ere, kolpe honen ostean, berriz ere, eunda kasanide eta lagun errepide hartu beharko dutela, berriro ere, errusia ruleta madarikatu horren menpe jarraituko dutela.